poetak doai ugari ditu, baina nik bat azpimarratuko nuke gaurko liburuarekin bereziki zerikusia duelako. Giro ezberdinak, pertsonai ezberdinak, baita aro ezberdinak ere uztartzeko doai aparta. Barne mugimenduen komunikazio apala eta aldi berean eraginkorra lortzen du, mirestekoa iruditzen zaidan baliabide ekonomia baten bidez. Eta hori ez da maiz gertatzen ez gure literaturan, ez literaturan oro har. Holako luma duen idazle batek zer nahi planteatu diezaioke bere buruari. Gomendagarria izateaz aparte, liburu honen ezaugarri nagusia gozagarria da. Gozatzeko liburu badala eta irakurleak zinez eskertuko diona patxiri. Ez dakit oso ongi, oraindik ere nola aurkezten dan liburu bat, baina badakit gaur aurkeztu behar genuela, ezta? 29an, martxoaren 29an, orain dela 154 urte erori zelako Saturno globoa, arratsaldeko bostetan Baionatik atera, galdatzen hasi, arrisku batzuk gora bera, tximisto horratzarekin, ezpeleta, kanpo, ze ondo, ze girona, oazen bestaldera. Eta bestaldean ekaitza piztu, ekaitzak eraman, eta goraka zijoazenak, beraka hasi ziren, eta Iruña ondoan erori ziren zizurren gazolatzen. Nor da Julian Banson hau? Hasteko ez da paisa, ez da sinistuna, heterodoxoa da, oso arraroa garai hartan, frantsesa da, Indian jaioa edo Indian ibilitakoa, hango hizkuntzak zekizkiena, euskera ikasi zuena. Nork kontatuko du Bansonen historia? Kiarak, abizena ere ez dakigu. Kiara Boloniatik etorri da, eta Kiarak kanpoko begirada emango digu. Globoak ere ematen digu, ezta? Goiko begirada, distantzia egokia. Kiara ez dago ongi, txepetx ongi etzegoen bezala, familiarekin, bikotekidearekin, eta hizkuntzak bizipoza ematen zion. Bere izango da, Hendaiara etorri, euskara ikastera etorri, oso ongi daki, narratzailea da, eta Lazkaon ikasten du Maizpiden asteburuetan. Beraz, nik uste dut bizipozetik idatzitako novela dela, globo hegaldiak hori sentiarazten du, harik eta erortzen garen arte. Eta horixe da nik egin nahi izan du Danazuekin, Jorgerekin, eta liburuarekin. Irakurle moduan, zuek sentiaraztea printzesa, printze, preso, historian eta poeta.